Prest? Etxain. Alaiagoa, agian. Hobeto. Menditontor gainera igo behar dugu. Gu euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Gu euskalduna gara, txitit. Oso gustora dagoela. Gu euskalduna gara, Euskal Herrikoak. Ze polita, Norekin ari zara hitz egiten? Nire lagunarekin. Zure laguna? Hemen ez dago inor. Hemen dago nire laguna. Landare bati ari zen hitz egiten. Hitz egiten eta abesten. Zertarako, ez dizu entzuten? Hori da zuk uste duzuna. Baina sekretutxo bat esango dizuet. Musikak landareei azten laguntzen die. Azten, benetan. Duan, gure basoetako zuaitzak hain handiak dira musika asko entzun dutelako? Bueno, baliteke txorientxioak lagundu izana, baina berez urte asko dituztelako dira handiak. Orduan, zuk esaten duzuna egia bada, musikak magia egiten du. Horrelako zerbait? Imaginatzen duzue musikarik gabeko mundu bat? Ez. Dantza egiteko musika behar dut. Ez dut imaginatu nahi musikarik gabeko mundu bat. Nolako izango litzateke musikarik gabeko mundua, Urbi? Nolakoa izango litzateke musikarik gabeko mundua? Isila. Batzuetan ona da isiltasuna. Noski eta beharrezkoa da, baina musikak zaratak estali egiten ditu. Musikak lasaitu egiten nau. Bai, batzuetan urduri sentitzen naiz, eta abesti batzuek lasaitze laguntzen didate. Eta hau entzuten duzuenean? Ai, niri pentsamendu politak etortzen zaizkit. Badakit zer pentsamendu. Astronauta, munduko astori jatorna dela. Ea, eta hau entzuten duzuenean? Niri beldur pixka bat sortarazten dit. Baina zerbait sortarazi dizu, ezta? Bai, hori bai. Musikak zerbait sortarazten digu, ezta? Sentimenduak? Hori da, sentimenduak. Aizue, ez zaizu inoiz gertatu melodia batekin oioi purdia jartzea? Bai, askotan, behin... Behin zer? Ez dakit esan edo ez. Lagunartean zaude, kontatu, esan lasai. Behin, negar egin nuen abesti bat entzutea. Munduko abesterik politena izango zen. Ez dakit, niri munduko abesti denak gustatzen zaizkit. Hau bezala, ezta? Eta norbaitek musika lapurtuko balu? Ze? Musika lapurtu? Mundua zeharkatuko genuke lapur horren bila. Eta sare batean harrapatu. Eta ez badugu topatzen? Ez badugu topatzen, berria sortu beharko genuke? Hori da. La, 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 la.
la, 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 la. Zergatik itxi dituzu begiak. Hain gaizki abesten aldut? Ez ba? Begiak itxita zure kantua barruraino sartzen zai. Hori da, begiak itxita, emozioak askoz ere indartsuagoak dira, musikari esker. Ba, dantza egiteko begiak itxita gaizki. Badakizu ez egingo duan. Neuk lapurtuko dut munduko musika dena. Hainbeste gustatzen zait? Ara bestea. Eta nun sartuko duzu hainbeste musika. Etxe honetan ez behintzat. Gorri, 1, 2 eta 3. Derrapatuta! Munduko musika guztia harrapatu behar duzula? Sarean harrapatuta, musikarik gabe mundurik ez! Aizue, baina zuei bioi ez aizue faltako nire onduan bazabete. Baina hori eta justua, guk hainbeste eta besteak deus. Ez, arrazoia duzu. Ez da justua. Halako gauza ederrak mundu guztiaren esku egon beharko luke. Gora musika! Gora!